emakumeok ez daukagula enbeste espazio orokorrean, hau realitate bada, eta gizonekin konparatuta egunero ikusten dut, ez? Sentitzen nahi naiz dana akelarre handi bat izango basan moduan, hemen batu gara pilo bat sorgin. La unión, la comunión de todas las voces en una voz. Kriston postasuna ematen dit, gauzak aldatzen ari direlako eta gauzak aldatzen ari garelako. Gaur hemen egin duguna historikoa da. Ze txispa daukagun barruan eta hori mundu hontatik desagertzen danean, gu erabat ez garela desagertzen. Abesti horrekin deskobritu nuen musika egin ezakelanik ere. Ez zuten duen bakoitzean beti hunkitzen naiz. Sentitzen kantu hau himno bat bezala dela eta kristona horren parte izatea. Izenak esaten duen bezala, ez elektrizitatea sentitu nuen entzundakoan. Ematen ari dio dala baita ere bertze zentzu bat, esket elkartasun zentzu bat. La canción del aquelarre moderno. Nire arimarekin energia banaiz. Natura bezain indartsuak, askeak eta ederrak garela ez da. Hori da elektrizitatean ere. Abesti bat baino gehiago da, nik uste dut sentimendu bat dela. Nere funeralean jarriko nuken abestia. Fatin ekartzen nagolan bizitzaren zentrora eta perspektiba hartu eta sentidu energia handi baten parte eta niretzako da zer barru-barrutik mugitzen duzte kantu honek. Joan egin zaizkit egunarekin bate